Herrigora proiektua azaltzearren, orain dela 5 urte Herriberan sortutako proiektua da. Bertan erakunde askok parte hartzen dute, adibidez AEKak, ikastolak, sortzenek, eta beste hainbat euskalgintzaren inguruan lan egiten duten hainbat erakundek. Eta bertan nik uste ezinbesteko balore batzuk aldarrikatzen diala, bat buru jabetza, beste bat euskalgintza, beste bat auzolana, beste bat herrigintza, eta pixka bat bertako produktuak erabiliz, intentzioa da aldarrikatzea bertako erakundeek ere behar dutela Euskal Herriaren aportazio bat, eta helburua bertako elikagaiekin saski batzuk egitea, eta 50 euro balio dute saski horiek, eta 50 euroietatik 10 euro bideratzen dira esan dizkizuedan erakundei. Logosan nabil ordezko zuzendari bezala, Aizea Lizarroren ordezko zuzendari bezala, eta bertan 36 ikasle ditugu, 5 irakasle, eta azkenen pixka da familia txiki bat izango bagina bezala, eta Herriberan ere horrela notatzen dugu, ez? Familia txiki bada, gaur habilitasen egon gera auzolanean umeekin, eta azkenean nabaritzen duzu hori. Bertako euskaltzaleek militantzi hori eta euskaltzaletasun sentimendu hori aurrera eraman nahi dutela, eta ze modu hobea bertako produktuak eta bertako ekonomia gainera garatzea ahalbidetzen duen proiektu batekin, ez? Astensore bat behar dela ikastola batean, edo kalefazioa jarri behar dela, ez dakit beste erakunderen batean, adibidez AEKan, edo pixka bat bertako beharrei erantzuteko bideratzen da diru hori. Guk adibidez Lodosan bizi dugun errealitatea da, inguruko herri askotako jende daukagula, bai Sartaguda, bai Andosilla, eta AEKan ere Leringo jende pila bat dago. Eta poliki-poliki jendea animatzen ari da, eredua ere poliki-poliki herri askotan sartzen ari da, eskola publikoetan. Eta horrela jarraitzen duen euskaltzaletasunaren goraka honek, eta animatzen zaituztegu mundu guztiari saskiak erostera, eta Herribera aldeko erakunde horiei aportazio txiki baina esanguratxo hori egitera. Euskaldun izatia zeinek ezadan, hobe nuela hautatzia, munduko hiritar izatia. Kantu leunak nahi nituzke jarri, eguzkia hainu bian denari.